Herrian gaur egunero ematen ari den giza eskubide urraketari larriena, euskal preso politikoen kontra eta haien senideen kontra alderdi popularrak, estatu espainolak darabilen excepziozko kartzela politika da. Kartzela politika hau hitz bakar batez definitu daiteke. Kartzela politika hau kriminala da eta amaitu beharra dago. Euskal preso guztiak etxean behar ditugu, Euskal Herriak behar duen konponbide prozesuaren baitan bide hori egin beharra daukagu. Horregatik sortutik bideialdi ditugu asteburu honetarako eta gonbidatu egiten zaituztegu bertaratu zaitezten. Zapatu honetan Basauriko kartzela aurrean eguerdiko ordu batean eta Domekan abenduak 28 Martuteneko kartzela aurrean 12 erdietan. Guztion artean lortuko dugu. Euskal presoak etxera.